Eskerrik asko Jaurlaritzako Eusko Jaurlaritzari gure langileengan jarri duen babesagaitik, konfiantzagaitik, esan gure nauen. Baitare eskerrik asko babesa eman diguten bi partiduei eta baitare zergaitik ez beste alderdi guztiei. Eta azkenik eta oso importantea mila esker gure lankideei gure bidean elkarlanean egongorelako eta bidelagun izango direlako. Guztien artean EITB aurrera atera behar dugu eta EITB izango da eta da ezinbesteko zerbitzu publiko bat, gu saiatuko gara zerbitzu publiko hori hobetzen aldugun enean, horretan ez euki zalantzarik. Euskara aldetikan gure euskara eskaintza zabaldu nahi dugu, batez ere telebistetan. Bigarren, informazioan independentziak izango gara, independentzia eta profesionaltasuna eskainiko dugu. Entretenimentuan barrez jarraituko dugu lantzen bideak aurrera formatu berriak bilatzen eta ia suerte handia daukagun. Eta azkeni gestioan izango dugu gestio zintzoa, estua, eta batez ere ia lortzen dugun EITB enpresa iraunkor bat izatea. Oso garai latzak datozkigu gainean eta rekurso gutxiagoekin lan egin beharko dugu, baina hori alde txarrena izanik beste bi alde oso onak eta positiboak ditugu. Bat, gure langileak, profesionalak, talentua, eta bi, gizartearen konfiantza. Gizarteak EITB berea sentitzen baitu. Hau da guztia eta eskerrik asko guztioi.